Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du. Antxon Maiz Bergara, kaixo. Kaixo, egun on. Eskerrik asko gurekin hurbiletik saioan egoteagatik. Ez horrengatik, ez horrengatik. Esaiguzu, Arantzan gaude, nolako izan da zure haurtzaroa hemen, hemen jaioa zara, ezta? Bai, hemen jaioa eta geroztik beti hemen bizi nizena. Eta niretzako oso herri polita eta nik hoberikan ez dut nahi. Hemen guain frontoian gaude, zenbat ordu pasa dituzu zuk hemen? Bueno, ni hasi nintzen han goian, goieko plaza librian, etxe pareta bat ere aritzen ginen denak, eta gero egin zuten hau, eta gero honera etortzen ginen, baina haure idorrikan gabi egon da orain dela urte batzuk arte. Gero paratu, jarri zioten idorra, eta bueno, baina oso frontoi polita dago. Baina hemen baino gehiago aritu naiz ni, ja hau ongi jarri zenko, ja handitu nintzen, eta hasi nintzen kanpoan jokatzen eta hola. Eta hemen aritu naiz, baina kanpotan beste frontoietan gehiago. Eta txikitan nolakoa zinen? Bihurria, txintxoa? Bueno, nik esan behar dut txintxoa nintzela, baina bai, nahiko txintxoa, bai. Zure etxean bazegoen pilotan jokatzeko ohiturarik, tradiziorik? Bueno, ni beti izan dut afizio ikaragarria pilotan, eta gero gu eskolan te biltzen ginelikan, ez zen besterik izaten, dena hori izaten zen, pilota, ez zen izaten eskubaloik, ez zen izaten futbolikan, eta gu dena pilotan jokatzen genuen. Eta gero, anai bat ere badut profesional izan dua, maiz primero, maiz lehenengoa. Eta, bueno, arek lagundu zian, eta arekin hasi nintzen Gipuzkoan jokatzen, ara Gipuzkoan egiten zuen lana, Irunan, eta Irunan bada soziedade bat Kurpil Kirolak. Eta Kurpilean hasi nintzen berakin, berak eraman zian egun batean, eta berak jokatzen zuen handitan, eta nik juveniletan jokatzeko eta hola. Eta, bueno, han hasi nintzen, eta, bueno, gustu hartu nion, bueno, beti gustatzen zitzen, ez? Baina anaiak hortan lagundu egin zidan. Eta anaiarekin ze pike asko egin dituzue frontoian? Ez, anaiakin, bueno, anaiak beti bigarren mailan jokatu du, bueno, nirekin jokatu du partidu bat o beste biek, pareja zala, baina bestela bigarren mailan jokatzen zuen eta nik lehenengo mailan jokatzen dut, ez genuen kointziditzen. Galdetu dezakegu zenbat urte dituzun? 76, 51an jaioa, abuztuan 22an. 51an jaioa, beraz 60ko hamarkadan eskolan zeunden. Garai oso desberdina gaurkoarekin, ezta? Bai, gero gu eskolan egiten genuen, bueno, 14 urte arte, aritzen ginen, eta gero bakoitzak bere martxa hartzen zuen. Eta nire joan nintzen, hemen aritu nintzen pinutan mendillin, pinu botatzen eta hola, gazte-gaztia, gero joan nintzen Espinalara Belarrara, han aitzen ginen segan, egun guztia segan. Eta, bueno, hor bukatu zen gure eskolako martxa. Guain aritzen dire, ez dakit hogei urtetan, o hogeita gehiagotan urtetan, eskolan ibiltzen dire oraindikan. Hori aldatu da arro. Lehenago denak 14 urte arte gelditzen ginen, ez baldin bazinen joaten nonbait ere kanpora, hemen 14tan bukatzen zen, eta gu gala egin genuen. Karrera 14tan bukatu zen guretzat. Eta zuk garai haietan pilotan jolasten zenuen, eta gurasoek zer esaten zuten? Gurasoak gustura, gurasoak, nire atxak bazuen afizio handia, bai, ere gustatzen zaio, baina atxak bazuen afizio handia, eta gustatzen zaio, eta nahi zuten nik jokatzea, eta gero beste semiaren anaia, Arnare lehen erran dudan bezala, pilotaria eta izen, eta profesional egin zen, munduko txapelduna eta izen afizionatutan, eta gero profesional egin zen, eta Bueno, hori dena etxean pasatu zen eta nahi zuten, gero ikusi ere egin zuten, pues, banitula posibilitatik hor jokatzeko, ez? Eta, bueno, beti lagundu egin zidaten eta ni gustura. Orduan, etxean, bazkariak zenituenean familian eta denbora guztien pilotan inguruan hitz egiten edo? Ba, askotan bai, Askotan bai. Lehen esan duena, atari asko gustatzen zaion eta ni beti pilotan ari zen, <laughs> Beti, zapatillak xetu beti eta afizio ikaragarria nun nik pilotan, eta uzten ziatelikan libre segidun frontoira etortzen nintzen eta frontoien pasatzen nun ahalik eta denborik gehiena. Gero aurrerago gaztetxotan, ze rebelde izan zinen? Ez, ba, normala, ba, bueno, retiro txar batzuk eta tarten egiten ditun, <laughs> baina besta gustatzen zen, normala den bezala, gazte guztieri bezala. Eta, bai, besta egiten ditun, baina beti bere tamain batin eta markatikan pasatu gabe eta ongi. Eta lanean noiz hasi zinen, bueno, esan duzu hasi zinen Pinutan, eta gero... Gero Lesakan joan nintzen laminaciones, han nituen 5 urte eta erdi, sartu nintzen 18 urte bete nituen egunin. Sartu nintzen eta nituen 5 urte eta erdi, profesionalen bitarte. Han gustura gainera, laminazionetan, ba, oso gustura egin nintzen, baina gero ja enpresa profesionala egin nintzen eta enpresak erraten zen bat o bestia. Bilekin ezin nula egin, entrenamentukako eta ez nula denborikan eta bitako bat utzi behar zela. Eta, bueno, nola diru pixkot ere gehiago xio irauzun zen pilotan, utzi behar izan nun laminaziones, Lesakako fabrika utzi eta ja dedikatu nintzen pilotara. Eta zu txikia zinenean 10 urterekin edo, zer izan nahi zenuen handitan? Bueno, ez dakit, nik uste pilotari ja 10 urtetik gutxi gainera pixko bat, destakatzen ere pixko bat, eta gero denak orduan joaten zen, hemendikan joaten zen mendira, Frantzira. Eta nik egin nun pasaportia Frantzira joateko. Baina gero etxean eta ez zuten nahi joatea eta hola, eta ez nintzen joan. Baina dena joaten zen mendira, ura zen dena, ogibidea ura bakarra zen. Baina gero, ja, hau, Lesako fabrika eta hasi zirelikan eta hemen bertan bazen ogibidea eta hemen kolokatu nintzen eta hemen gustura. Eta orduan pilotan nola ikasten zenuen? Bazenuen entrenatzailerik edo norbait eredu zena? Ez, hemen ez zen, orduan entrenadorerik eta guk ez genuen, baina bakotxa bere martxan ibiltzen zen, eta galtzen duen afuera, eta hola, eta gero azkenko lau gelditzen zirenak egiten zuten igual partidua, eta ni hori bakotxa bere martxan entrenadorerik eta deus ez zegoen hemen. Orduan zuk holako asko irabazten zenituen, ezta? Bueno, bai, <laughs> askotan tokatzen zen irabaztia, bai, hola da. Pixko destakatzen baldin bada, umetan ere, segitun destakatzen zara eta ba, galtzen duna fuera, osea, que han gelditzen zara barruan. Agian igual besteek ez zuten nahi zurekin jolastu, ez da? Bueno, bai, ongi beti lagun asko izan dut nik, eta ume txiki txikitikan, gero ere bai, gero ere hor barna ibili nintzelikan ere, hortan orgulloso nago, lagun pila bat egin dut, eta lagun asko izan dut, lagun onak, eta gustura ibili naiz nire bizi guztien. Eta zuretzat lagun artean ibiltzea eta garrantzitsu da, ez da, Bai, zure dudik bizitzan? gabe, hori da garrantzitsuena, hori da lehenbiziko behar duzuna da lagunak. Eta lagun asko baldin baduzu, hola viaje handitan joan behar genulikan, eta beti joaten ginen elkarrekin gelditu eta kotxe batin, igual hiru lagun, o, eta gero bueltakon afaldu, eta eta laguntasun hori gauza polita da. Eta zuk egin duzun ibilbidearekin orain denbora pasata pozik zaude? Bai, oso pozik, Bai, nik suerte izan dut eta egin duten bide horrekin oso pozik nago. Hasi zinenean pentsa zenezake horrelako ibilbide luzea eta Ez, nik egia esan ni pilotan hasi nintzelikan, profesional egin nintzelikan eta nik ez nuen pentsatzen hola, hori hola pasatuko zenik. Baina suertia izan du nun, eta gutxi joan nintzen, eta bueno, hor mantentu naiz, eta bueno, gero oso pozik, Horko hori da lagun asko egiten duzu, eta gainera ari zara lanin zere gustuko lan batin,. Eta zere gustuko lanin beti hobeiki renditzen da eta gusturako zaude. Eta zerbait aldatuko zenuke? Ez, nik ez, ni gustura nago, orain ere bai, nere herrien bizi naiz. Eta nik hemendikan ez dut inotera joan nahi, eta, bueno, ni oso gustura nago, eta ez dut aldatzeko gogorik inoiz ere. Bueno, Antton, eta urtetan frontoian jolasen ibili eta gero, noiz konturatu zinen zu jolas bat baino zerbait gehiago zela pilota? Bueno, ni hasi nintzen arrunt gazterikan, pilotan, eta gero profesional egin nintzen, bueno, ni lehenbizi nintzen laminación Lesakako fabrikan egin nintzen, eta hor gaina ikarri kontent nagon, baina gero profesional egin nintzen, pues, nagusiek erran zian, pues, bitako bat hartu behar nula, bitan ezin nula egin, eta, bueno, deziditu nun kostata, eh? Baina deziditu nun pilota hartzia, eta orduan utzi nun Lesakako fabrika. Eta, bueno, orduko ja profesional ginen nintzen, eta, bueno, dirure irabazten zen fabrika baino gehiago, eta, bueno, horrek tiratu zian pilotara dedikatzea. Zaila zegoen orduan lana eta tartetxoak ateratzea pilotara... Ba, pilotara dedikatzeko, zertaz, pilotara dedikatzeko, egon behar duzu, entrenamentuk behar dire, eta gaur jokatzen duzu eguardin, eta bihar jokatzen duzu atxaldin, eta fabrika, eta biek ezin dire kombinatu. Beraz, pelota aukeratu zenuen, eta 1975ean, Beotibarren, Tolosan, egin zenun Debuta. debuta. Ta, hoi, nola, ze oroitzapen dituzu? Bueno, gauza polita, gaina partidua irabazi genuen, kriston ilusioa, claro, profesionala eginta, eta partidu hura irabazi genuen, eta, ba, geroztikan, bueno, hura jokatu nun bigarren mailan. Baina gero ja segidun hasi nintzen lehenbiziko mailan jokatzen, eta 20 urte, profesional. 24ekin debutatu nun, eta 44ekin gelditu nintzen. Oraindik banun gainera beste urte bateko kontratua. Baina, bueno, ikusi nun ja gaztiak heldu zirela, egurra ematen, eta gu hor goian, pues, traban geundela, eta, bueno, enpresakin hitz egin nun, eta oso ongi moldatu nintzen gainera enpresakin, eta pentsatu nun jubilatzea. Goazen ba, 20 urte horietaz pixkatxo bat solastera. Seitun, azkar, esaten duzun bezala, lehen mailara pasa zinen, bigarren mailako txapelketa irabazi zenuelako, ezta? Bai. Espero zenuen horrelakorik, horren azkar izatea? Ez, egia esan ez, Nik ez nun espero horren, hola joko nintzela, eta horrein agudo joko nintzela, garri oso beti izan du nun. Eta segidan, jokatu zen mano-mano bigarren mailako txapelketa, eta, bueno, txapela nun, han, eta, bueno, ja beti primeran jokatu dut, geroztik beti primeran jokatu nun. Eta hor, ze familia eta pilota biak batera uztartzea, zaila erresa nola egiten zenuen? Ez, erraxa da, hori, bueno, ni nere gurasuk, ba, nere aitari pilota honi gustatzen zaion, eta amari ere bai, eta, bueno, gero ikustuten, gotxi jo nintzela, eta konten, gero emaztea ere bai, emaztea nirekin ibiltzen zen partidu eta asko joaten zen, eta oso gustura, eta ni familiekin ez dut inongo problema izan du, aldrebes, alderantziz denak segitzeko eta famatzeko eta bai, suerte izan dut familiekin. Eta final hori, lehen mailara pasatzeko final hori, nola gogoratzen duzu? Zure familia hor zegoen tartean, nola ospatu zenuten? Bai, bueno, gero omenaldi txiki bat ere egin ziaten, txapelaten nulikan, hemen herrian. Eta, bueno, gauza polita da nik egia esan, orduan ez nun espero txapela irabaztia bigarren mailan, zertaz orduntxe debutatua nintzen. Eta, bueno, oraindik ikusten nintzen, pixka bat berde ez, baina gero konturatu nintzen, bueno, hemen jokatzen ahal dit nik ederki, eta, da, ya está. Ata nun zapela hori, hori zapelak denak dire politak. Baina ilusio handiena nik uste lehenbizikuk eta azkenak egiten dula. Azkena arrunt berando inun, parejaka, eta inun 40 gehi urtekin, eta hori biek nik uste esan dut direla ilusiorik gehien egin dietenak. Horiek dira beraz zure kuttunak, ez da? Bai, txapelak denak dire gauza polita dire eta denak dire onak, baino lehenbiziko egiten du ikaragarrizko ilusioa. Eta gero azkenkoak ere bai, zertaz azkenien ja ez nun espero berriz txapela atetzea. Tarte hortan beste lauan itun ateri, bosgarrena zen hori. Baino ja ez nun espero eta hori aten nulikan, bueno, egin zian berriz kriston ilusioa. Gero, nahiz eta lehen mailan ere final bat jolastu zenuen banakakoan. Bai. Banakakoan. Ze nahiago duzu? Zuk binakakoan espezializatu zinela esan dezakegu, ez da? Zein nahiago duzu zuk? Bakarrik edo binaka jolastu, Nik beti nahi izan dut binaka, parejaka, zertaz, ni beti izan du naiz handia eta pisu handia eta banaka jokatzeko asko ibili behar da, frontoien asko ibili behar da, eta pisu handia txarra da ibiltzeko. Hori kostatzen zian, pixkat kostatzen zian, eta horrengatik nik nahi dut, beti gainera nahi izan dut parejaka jokatu. Parejaka hiltzen nintzen, ba, gustora jokatzen, gu jokatzen genuen gainera partidu haunitz. Gu 100 partidutik pasatu gara urte haunitzetan. Eta gustura jokatzen nituen. Mano-mano kostatzen zian pixka gehiago prepatu behar da gehiago, eta kostatzen zian nahi dut parejaka jokatu. Esan duzu pisua eta handia zela eta el gigante de Aranaz deitzen zizuten. Zer moduz holako izenarekin? Bai, beti gigante de Aranaz deitzen zidaten, eta Mazinger ere bai, eta hola holako izena banituen, baino ba ez da, ba, ez du problemik, bai, ere, bai, gauza bat deitu edo beste deitu, gaizki ez badut esaten, ez, berdin da. Bai, pilota munduan oso ondo hitz egiten dute zutaz, bai, elkarrizketa batean, zera, García Ariñok esan zuen, zure etxean bizitza seguru batekin jokatuko bazenu bezala, zala zurekin aritzea, ezta? Zein uste duzu dala zure, zein zan zure sekretua edo jokalari bezala, zure alderik onena? Ni frontoien asko ibiltzen nintzen. Lehen esan duena pisu handia genuen, baina bueno, aurrelaria hutsak ere betetzen ditut, eta nik gustura ibiltzen nintzen, eta nik uste dut, nik denekin, aurrelari guztiekin ongi hartu dutela. Nirekin denak ongi ibili dire, gustura, eta nire bai denekin. Niretzako ez da izan du bat beste baino hobieriken, nik bost txapel denak diferentekin, aurrelari diferentekin ditut, eta denak izan du dire pilotari onak eta lagunentzako onak, eta inongo problemik gabe. Garrantzizkoa izango da, ez da, binakan jolasteko harreman ona izatea, ez da, bion artean. Bai, ona da, eta partidu asko elkarrekin jokatzea, ona da, elkar ezagutzeko, eh, keinu egin eta utzi izen da, eta etan erne egon behar du atzelariak, eta elkar ongi ezagutzea eta elkarrekin partidu asko jokatuta egotea aldia da, bentaja da. Eta gaurkoetatik zein aukeratuko zenuke zuk binaka jolastu behar bazenu? Bueno, gaur ere gazte on asko da, eta politiak eta, bueno, asko dira, baina niri parejaka gaur gehienak jokatzen, gehienek gustatzen ziena da Altuna, Altuna hirugarrena. Da polita, artista, niri Altuna, bueno, beste partiduk ere nik denek ikusten ditut. Ostirala laguntatik handia denak. Baina gehiena noski gustatzen zait Altuna. Bai. Bost alditan irabazi zenuen binakako txapelketa, ezta? Eta hori bakarrik lortu dute ere, zera, Julian Retegi eta Martínez de Irujok, ezta? Irujo duela gutxi erretiratu egin da, Bai. bihotzeko gaixotasun batengatik. Zuk uste duzu, bueno, pena izan da, utzi behar izan hori, bestela zure marka gaindituko lukela uste duzu? Ba, aise egiten al zuen, ba, arek oraindik sasoi ikaragarria zuen, eta bo, ari zen jokatzen, gainean ere favoritu izan du da Irujo beti. Eta lasai egiten al zuen, hausten al zuen. Pena bat handia izan du da, gelditu behar izan dula bihotzeko horrekin, baina, bueno, hobia da bihotza paliza eman baino lehenagotikan erretiratzea, ez gero gaizki ibiltzea. Bai, hala ere utzi ditu ja dagoeneko pilota munduan bere markak eta izan da Bai. pilotari garrantzitsua. Bai, Irujo izan da Hau zitunak hor, eskemak hau zitunak, mano-mano jokatzen, eta guain jokatzen dute denak sake hartzen dituzte aire, eta lehenu inork ez zuen sake hartzen aire, lehenu denak egoten ginen 9 kuadron esperun. Guain jartzen dire 4:30 bostin, eta handikan, ni hori dena lehenbiziko ate izun Irujuk. Irujo dela medio da, guain bestiek denak gauza berdina egiten dute, baina hori Irujuk ate izun. Horrelako aldaketak eta somatzen dire zu hasi zinenetik hona, ezta? Ikusten da gehiago baita profesionalizazio handiagoa, ez dakit zure garaian entrenamenduak edo bazkariak eta janariak eta kontrol asko zeneukaten, ez asko aldatu da hori? Ba, pila bat. Pila bat, guk ez genuen izaten ez entrenadorerik, ez mediku bat, ez ezer, ez preparadore bat, ezer ez genuen izaten, bakoitzak bere marxa egiten zuen. Nik gimnasio baten ez naiz sekula izan du. Nik egiten nuena, hemen mendien bizi naiz, eta mendien ere buelta bat egiten nuen goizetan, eta nik ez dut besterik egin. Eta mantenu asuntu hori ere aldatu da pila bat. Guk mantenu ona zela uste zatzen genuen haragia eta arroltzia eta hori, eta orain berriz dena alderantziz da, dena pasta eta diferente, arront diferente da. Eta orain badituzte ben preparadorik, ben medikuk, ben, ba, aldatu da pila bat, eta gu baino anitzez hobekio prestatuk eta daude oraingo deportistak. Horrengatik ari dire hautsitzen marka guztiek, deporte guztietan. Zu garai horretan ezaguna zinen, ze moduz hori, kaletik jendeak esatea, ba, ze partidu ona, o ze txarra, ez dakit esaten zuten ere. Bai, orduan badakizu ze izaten zen, oraindikan, oraingo masetikan diferente izaten zen, leheno partidurik ez zen telebisatzen. Telebisatzen zen finalak eta hola, eta haiek ere eguerdin jokatu partidua eta atsaldi botatzen zuten igual, eta hola. Eta partidu txarrak guk ere egiten genituen, eh? Baina, bueno, ez den nola ez zen telebisatua, ez, jende askok ez du ikusten, orain berriz ikusten dire denak. Eta, bueno, hori alde batara bentaja da, baina bestaldera kalte ere bai. Eta orain telebistak mugitu du dena, pilota eta, bueno, deportia dena. Eta hortan bentaja handia egin du, eta orain pilota bestela jendia ez da lehen bezala joaten, eta ez da dirurik jokatzen, eta hor jaitsi da pila bat. Baina telebista dela medio, telebista pagatzen du, eta telebista dela medio, nik uste sekula baino pilotari onak sekula baino hobekio daudela. Oain, txarrak edo dudosuak, ba, ez, horiek etxera bidaltzen dituzte igual, eta ez dute seguridaderik, lehen izaten zuten seguridade gehiago. Oain ez dute seguridade horiek, zertaz horiek nomina bat kobratzen dute, jautin azkenin kobratzen dute, eta enpresantzako ez bada rentablia, ba, ez enpresak etxera bidaltzen dituzte. Bi alaba dituzu, ezta? Pelotazaleak dira? Bai, gustatzen zaio, eta iloba bat ere jokatzen du, nik 5 urte ditu, eh? Ja, hitz majo jokatzen du. Ba, aurten hemen festatan herriko txapela irabazi du eta gustura dago, bai. Beraz badugu maiz hirugarrena ere, ez da? Bueno, bai, ez, hori ez da maiz, eta ez atxa du bigarren abizena. Bigarrena, Bai, bezala. Bigarrena, bai. Bigarrena, bai. Eta, bueno, ez dakit zer esate, zer galdetu dit. A ber, pelotazaleak diren Ah, bai. Eta garai horretan bazegoen soldata irabaztea pilotarekin? Bai, irabazten zen, beste fabrikan eta hogeita baino gehiago irabazten zen. Bakarrikan orduan ez zen fitxeikan eta ez zegon, orduan irabazten zenuen, esaten den bezala, tanto por partido. Partiduko hainbesteko bat, eta bajakin baldin bazinen, ez zuen sosik ez zenuen jokatzen. O, ez zenuen kobratzen sosik ere. Ni egon nintzenik, 20 urteetan azidente bat bakarra izan dut. Tolosan, egun batean semifinala jokatzen ari nintzela, ligamentu hautsi nituen. Eta egon nintzen 7 hilabete bajakin, sosik kobratu gabe. Hori da, eta orduan ez genuen segururikan, eta orain berriz bai fitxa bat dute, eta baina ez dute problemikan, bajekin jartzen baldin badire ere, irauten azkenik kobratzen dute, sueldu bat kobratzen dute, eta lasai egoten dire. Ni oroitzen naiz, Mainguka atera nintzela, Rio Fuenmayorran atera nintzen, beti oroitzen naiz. Eta frontoia gaina da, ja, nahiko irrista, eta ni ezin ibili. Eta hura ere partidura ere irauzi genuen, baina bai, gero hurrengo egunin jarri zuen periodikun Paco Arriaran zen gure intendentia, eta jarri zuen, bai, kriston partidu jokatu nula, eta uda zen, eta interesatzen zaion ni han egotia, claro, eta bai. Eta zu oraindik erdi lesionatuta zeuden, Bai. Ni kobratzen zamanun hilean azkenian, segituko nun bajakin gehiago, baina ez nun kobratzen eta hasi beharra zegoen. Ta nola bueltatzen zea halako lesio batekin, gainera ongi osatu gabe, eta beldurrez? Bai, beldurra dudik gabe. Ni entrenamiento gutxi egin eta gaina hasi nintzen ni, eh? Hementxe herrien bat o beste, Berara beste viaje bat o beste nituen, Arretegi tercero eta hor bera bizi dire. Eta eke lagunak nituen, eta ekin eta hola, eta hasi nintzen, bakarrik nik alde bat, bentaja bat izaten nun, ni pilota aisa jokatzen nun. Aisa aritzen nintzen, bai, aisa, defenditzen nintzen aisa. Eta hori da berezkoa da, batzuk entrenatu behar zaion dute pile bat, ni ez nintzen behin entrenatzen gero. Bueno, guk orduan jokatzen genuen, lehen dutena, partidu honi jokatzen genuen. Eta zu jokatzen baldin badituzu 100 partidu, Bergara bigarrena eta gurekin jokatzen zutenak, Bergara bigarrena urte hauniztan pasa da 120tan. 120 partidutan. Eta, claro, hola ez entrenatu, arek ez du entrenatu beharrik, hola entrenatzen nahi da egunero. Pues ni hori pasatzen zen, nik 100 partidutikan aurrela horietan gehiena jokatzen zuena Bergara bigarrena zen, eta atzela horietan ni. Bai. Gu, baina pixkat parientik era Bergara eta. Bai. Arek lehenbiziko apellidua Bergara eta ni bigarrena. Bai. Bergara lehengusu numi bertzengusuak, erraten dio lehengusu txikiak, bai. Eta ere jokatzen zuen partide pila bat. Urtero, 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 120tikan gotxi. Eta nik ere bai, 100 partidu, eta osea, hor ez duzu entrenatzeko denborikan ez da, ez duzu entrenatu beharrik, entrenatuta zaude, egunero ari zara pilotan. Beraz, zu 20 urtetan zehar, milaka partidu jolastu dituzu, ezta? Badaukazu halako kalkulorik zenbat Nik ez dakit, ez, jolastu ez, ez dituzun? dut ideiarik ere hori jakinen dute, hortako detailista da Iñaki Elortza. Iñaki Elortza Euskal Irratien egiten duen horrek jakinen du, seguro nik zenbat partidu jokatu dut. Nik ez dakit, eh? Baina partidu anitz, bai. Zazpi horiek kenduta, 7 ondo nintzenen bajakin, gainekun beti eta eskukin tare suerte izan dut, eta eskuko minekin tare ez dut, ez nun suspenditzen partidurik nik. Tako gehiago jarri eta moldatzen nintzen. Eta 95ean Bilbon jokatzeari utzi zenion, zergatik erabakia eta nola egin zenuen? Ikusten nun, pues, ja 44 urte eta 44 urtetan ja pixka bat hasitzen da jaisten, eta golpia joaten, eta gero gaztiek heldu dire beti, eta gaztiak eri pasua utzi behar zaio, baina albada ez, eta nik ikusten nun ja heldu zirela eta utzi behar niola segidan, eta egin nintzen nion erretiratu, eta ya está. Irabazia zenuen bosgarren txapela bai, bi urte aurrerago, eta hor utzi zenuen, eta ya está. Bai, ya está. Gero ja bertzik gaztiek hasi ziren txapelketa jokatzen, eta ni fuera, etxera, eta ya está. Bai, bakarrikan gero egin dut lana berriz enpresan, intendente bezala, haitu nintzen, lehenbiziko haitu nintzen selekzionadore bezala, pilota selekzionatzen, eta gero intendente bezala egin dut lana, ba, urte mordoxka. Gero handikan erretiratu nintzen, hemen nire alaba bizi den etxe horretan, egin nintzen erori goiko pisutik beti. Eta hausi nituen bi vertebra. Egin nun eskapada. Eta, bueno, gero ja ezin nun pilota garrika botatzen eta ari behar da, ikusten eta hola, eta ja ezin nun, eta invalideza eman ziaten, bai. No, enpresan bertan egin nun lana gero. Baina lan egin duzunen beti pilotaren Ah, bai. pilotarekin jarraitu Bai, zenuen bai, beti pilotarekin, bai. Eta karreteran, kilometro pila bat, bai. Pilotan aritzen nintzenik ere bai, Eta gero gehiago, eta gero ibiltzen nintzen egunero. Egunero, bueno, nik enpresa eman zidan kotxea eta enpresarekin ongi moldatu nintzen, baina kilometro anitz egiten nun, bai. Eta pilotan aritzen nintzen ere, bai, pilotan aritzen nintzen mendikan joaten nintzen. Partidu hau jokatzen zen orduan Santo Domingo de la Calzada, Riojan. Ta Santo Domingora hemendikan badire 200 eta ni 3 ordu tardatzen nituen. Kotxe ere ez zen bezalako kotxe. R8 bat izaten nun. Eta 3 ordu joaten nintzen. Baina kilometro hau ez, hara joaten nintzen aste hondartan beti, astero, astero, astero Santo Domingo de la Calzada, bai. Ta aro, ta etan ere bai, etan ere jokatzen nintzen, eta kilometro asko egiten nun, bai. Eta orain zuretzat zer da eskupilota? Eskupilota niretzako deporterik politena. Duderik gabe, nik ikusten dut beste futbola eta saskibaloiak eta denak ikusten dut nik hori. Baina niretzako politena da eskupilota. Duderik gabe. Nik ez dut galtzen, ostirala honetatik handia partiduk, denak ikusten dut. Eta aparte beste partidun bat baldin bada, edo denak. Aparte jartzen ez bakarra butakan, eta isil-isila, hola, ikusten, ilupitan jarri eta taka, gustura. Oain frontoitara ez zoaten, eh? Frontoitara gelditu nintzen, eta pereza, eta igandetan, eta lehen joaten nintzen igandero Eibarrera. Eta, bueno, han genituen lagunak eta hola, eta anitz aldiz erran diate, nola ez etortzen, igandetan, eta ba, bazkaldu eta siesta pixka bat egin, eta gero lasai herrin telebistan ikusi, eta nahi dut itxien egon. Eta apostuk eta egiten zenituen frontoira joten zinenen? Ah, sekulan. Sekulan, sekulan. Ez dakit nola jokatzen den ere, eh? Ez, ez dut ideiik ere. Ez, nik ez dut sekulan izan du kostumbrerikan diru jokatzeko, sekula. Eskerrik asko Lourdes, Antxonen Ba, ezer. emaztea, gurekin egoteagatik. Pelotari askok esaten zuten, ba, Antxonen jolasten zuenek eta bera, ba, pertsona bezala pertsona aparta dala, eta zuk etxean nolakoa da? Bai, gizon ona lasaia batez ere. Bai. Lasai, lasaia eta gizon ona da. Bai. Gizon lasaia izanik nola zeraman pilotan jolasteko batetik bestera, herri batetik bestera ibiltzea? Gustora ibiltzen zen. Bai gustoko zuelako pilotan jolastea eta baita ere kotxin ibiltzea ere gustatzen zaion. Gizona beti kanpon, zertaz, orduan, jokatzen zuten partidu askoz ere orain baino gehiago. Orain telebistan ematen dituzte eta uste dugu haunitzez gehiago egiten dutela. Orduan ez zen, telebistan ematen zuten finala bat eta igual hura ere diferidon eta horrela. Ez zen ikusten. Bino, pff, 100 partidutik gora urtero jokatzen zituen. Eta claro, beti kanpon. 100 partidutik gora egiteko, da, 3 egunen behin partidua, Bai. beraz, etxetik kanpo, ez da Etxetik asko. kanpo, eta claro, gu hemen biziz egunero bastante urruti. Partiduak bastante urruti. Baina bera gustura joaten zen, eta gu ere bai hortara akostumbratu ginen. Bera orain ari da haunitzez gehiago denbora pasatzen ilobakin, alabakin baino. Eta familia bai joten zan frontoira ikustera? Ez sobera. Ez, ni ez naiz izan du naiz, baino ez gehiegi. Eta alabakin eta horrela ere ez sobera, ez? Baina egon zanen zer, urduri jartzen zinen edo zelan? Ke ba, oain beti izaten dut norbait favoritua eta uste dut gehiago nerviostu naizela, orduan gizonakin baina. Ez da ez genion ematen noski sobera garrantzio, ez dakit. Bueno, jolasten zuen eta zen gauza bat normala eta bai, finaletan eta bai, beti urduri gehiago, baina Eta zu bere txapelketarik edo bere partidurik zein duzu gogoko? Nik igual gogokoena azkeneko ate zun txapela, binaka. Zengatikan, bai, denak ere bai, baina lehenbizikoak eta horrela, bueno, ginen hainen gaztiak eta ez ginen sobera importantzia ematen. Baina igual bai, zertaz ez genuen pentsatzen gehiago txapelik aterako zula eta hori, eta azkenekoa igual bai. Bai, binaka atera zuen Alustizakin eta igual garrantzirik partidu hobena hori igual. Bai. Eta lesioa izan zuen garaia ze moduz? Lesioa izan zuenik, baita ere txapelketan egin zuen, eta ari ginen entzuten radiotikan partidua, ez zen telebisatua. Eta, claro, erran zuten min hartu zula, eta eraman zutela beste bariotara, eta hor bai oso urduri, eta, baina, bueno, gero berak deitu zuen, eta ez zela ezer, eta, bueno. Hilabete zailak, ez da, bai, etxean. Bai, zailak, bai. Zailak batez ere, pentsatuz, berak pentsatzen zuen, igual gehiago ez zela jarriko pilotan aritzeko, eta hor bai zaila, eta bueno, rehabilitazio oso gogorra, baina, bueno, primeran jarri zen, eta bai, gustora. Eta zuek nola elkar ezagutu zenuten? Gu betitik ezagutzen ginen, zertaz nire naiz hemen ondoko etxe batekoa. Eta, bueno, gero nik taberna baten egiten nuen lana, eta asko koinziditzen genuen, eta, bueno, hortikan. Bi alaba dauzkazu. Bai. Irakasleak dira. Biak irakasleak, bai. Baina umeak ere badituzte. Etorriko Bai. balitz baten bat esanez pilotari izan nahi duela? Ez dakit, alaba zaharrenak ditu alaba bat eta seme bat. Semik 6 urte egingo ditu abendun. Eta orain badu izugarrizko afizioa. Ander du izena. Bino da gauza bat harrigarria. Bino txiki, txiki, txikitikan. Egun guztia bere pilotakin, gero ez dakit ze eginen duen, bino orain garbi dauka nahi duela izan pilotaria. Bai, badu afizio bat izugarria. Gero ez dakit zein Ta, gustatuko litzaizuke? Niri bai, egia erran, bai. Gustatuko liake, bai. Eta azkenik bukatzeko, deskribatu Antton hiru hitzetan. Ez dakit, lasaia, ona, eta ez dakit bertzia. Alaia ere bai. Bueno, Antton, eta orain pixkatxoa zure zaletasunak eta ezagutzeko, hola, galdera azkar-azkar batzuk, bai? Bale. Esaidazu, familiarekin, lagunekin bueltatxo bat emateko, non? Bueno, ni herritikan gutxi ateratzen naiz, herrin bertan egiten dut noiz nahi buelta bat, eta, bueno, aterpenean trago bat o beste, hori izaten dut nire kanpora atetzeko. Gaineko ni ez naiz oso gutxi ibiltzen naiz kanpoan, joaten naiz piszinera, joaten naiz Lesakara, astin viaje pare bat hori egiten dut. Eta gaineko ni herritik gutxi ateratzen naiz, ni herrizalia naiz eta hemendik mendira pixkat eta bale. Zer duzu gustoko zure denbora librean? Bueno, oraintxe esan dutena, mendialdera pixka bat joatea gustatzen zait. Ehizireko afizio badut, badut zakur bat ere, eta zakurrarekin pasiatu pixka bat, eta, bueno, ni ez dut gaineko bizio askorik ez daukat. Hiria edo herria? Herria dudik gabe, bueno, hiria nik ez zait sekula gustatu eta ez dakit hirian ibiltzen, osea que herrian eta baserrian eta mendira. Orduan mendia edo hondartza galdetzen badut? Ba, mendia. Hondartzan aste bat pasatzen dut, emaztea joan izaten du eta joaten naiz, berari gustatzen zion hondartza, baina niri ez zait gustatzen eta ba, ni nahiago dut hemen ere zakurrekin paseatu pixka bat eta eskopetakin pixka bat ibili eta gehiago gustatzen dut. Lasai eta ongi egoteko leku bat? Herria, arantza, dudarik gabe. Eta lasai eta ongi egoteko egoera bat? Egoera? Zer egingo zenuke familiarekin, lagunekin, edo Bueno, ni familiekin, edo bakarrika? Familiekin niri gustatzen zait, tartin afare bat hola egitea, baina bestela ni etxean egoten naiz gustura, telebista ikusi eta nire martxan batzuk bi hor txikiloitikan, ponioitikan batzuk, eta ekin hara eta honea eta bueltaka ibili, eta lasaitasuna eta baserria. Pelikula bat aukeratzekotan? Oh, pelikularik ez dut ikusten nik. Ez, horrengatik erosi dut gainera bigarren telebista. Andria beti egoten da pelikula ikusten, eta ni aparte egoten naiz beste telebistan, deporteak ikusten eta beste gauzak ikusten. Eta libururik? Ez, leitzen ere ez dut afiziorik nik. Oso gutxi gustatzen zait, eta ez dut afiziorik. Eta ber oraingoan musika? Talderik edo abestiren bat edo... Bueno, abesti euskaldunak lehengo zaharra horik eta gustatzen zait abestia. Hori abesten ibiltzen aritzen ez nire burutikan. Baina bestela ez dut, musika ere ez zait gehiegi gustatzen. Sukaldari bezala, zer moduz? Oh, txarra, txarra. Oso ohitura txikia dut nik kozinatzen. Ta beti izan dut lehen ama eta gero baina emaztea eta kozinera gainera nahiko dezentik. Eta nik ez dut kostumbrerikan eta gainera ez zait gustatzen ere. Niretzako nire afari modua edo horixe egiten badakit, baina bestela batez. Eta ze leku du euskerak zure bizitzan? Nik besterik ez dakit, eta beste askok ere hemen Arantza da herririkan, inguruotan herririkan euskaldunena. Hemen oraingo gazteek eta badakite, baina lehengo guk eta berdaraz oso gutxi dakigu. Eta euskaraz, dudik gabe, beti euskaraz, eta herri guztiek gainera beti euskaraz egiten du. Gizartearekin konprometitu behar gara? Bai, gizartean parte hartu eta lagundu eta hori nik uste obligatorioa daukagula denak. Natura zaintzen al dugu? Bai, hemen natura zaintzen da eta natura ongi dago eta zaindua dago eta gustura dago. Gaur egungo harremanak lantzen diren era ze iruditzen zaizu hor telefonoekin, internetekin, eta egokia da edo lehen hobe egiten zen edo? Bueno, nik telefonoa gustu manejatzen dut, nik beste horietan ez dut ideiik ere. Baina nik uste orain gehiegi ere badela, eta, ba, orain, mutiko koskor guztiek denak, mobilakin nahi dire. Zuk hitz eman edozein gauza erran eta ez dute entzuten ere, han daude, ba, konzentratu telefonoekin eta beste gatxarruekin denekin, ordenadore eta gatxarruekin. Bueno, hola izanen da eta hola behar izanen da, baina nik esan nuke gehiegi dela. Eta bukatzeko, Antxon Maiz hiru hitzetan. Bueno, nik ez dakit hori, nik honek esatia baino besteik esaten, eta hobeki izanen da noski. Ni beti izan du naiz, baserritarra, kanpoan, asko ibilia, baino ibiltzen ez dakidana, ikasi ez dudana. Eta herritarra, arantztarra, nato-natoa, eta, bueno, nik besterik ezin dut esan. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.